Egunon, eta ongi etorri Udako Euskal Unibertsitatearen, UEUren izenean, streaming bidezko prentsaurreko honetara. Gaurkoan, mailan gaituzue, Zurine Etxanobe, unibertsitatea.net atariko arduraduna, Ainhoa Latatu, Ikergazte Kongresuko koordinatzaileetariko bat, eta ni neu Ane Sarasua, UEUko idazkari nagusia. Gaurkoan, txiotesia 6 lehiaketa eta Ikergazte 2023ko artikulo deialdia aurkezten ditu UEUk, Udako Euskal Unibertsitateak. Gogoratu, prentsaurrekoa streaming bidez emititzen gaudenez, galderak chat bidez egiteko aukera izango duzuela aurkezpenaren amaieran. Aurkezpenarekin hasteko, gogoratu UEU Udako Euskal Unibertsitatean urteak dira ikertzaile, euskaldun, gazteen ekarpenak azpimarratu eta hauen ikusgarritasuna eta hauspotzen lanetan gabiltzala. Unibertsitatea.net 2006an urtean sortu genuenetik 220 elkarrizketa egin dizkiogu ikertzaile gaztei. 220 elkarrizketa egin eta sareratu ditugu. 2013 urtean, lehen aldiz jarri genuen martxan txiotesia lehiaketa. Eta 2015ean Ikergazte nazioarteko kongresua antolatu genuen, lehen aldiz, lehen edizioa Durangon burutuz. Euskal gizarteak aurrera egin nahi badu, ezinbestekoa dugu ikerketa sustatzea, euskarazko ikerketa bultzatzea, eta horretarako ikertzaileen arrobi aberatsa izatea derrigorrezkoa dugu, giltzarria litzateke. Arrobia izateaz gain gainera, ikertzaile horiek ere euskeraz jantzita egotea eta ezinbestekoa da eta gainera euskaraz ikertzeko prest egotea, prestutasun hori sustatzea eta auspotzea. Ez bakarrik gizarteko premiei erantzutzeko, baizik eta gizarte bezala garatzeko. Txiotesiarekin, lehiaketa moduan eta Ikergazterekin, kongresu formatuan, UEUk Udako Euskal Unibertsitateak akuilu eta plaza izan nahi du ikertzaile belaunaldi berri hauentzat. 50. urteurrenaren markoan, eta Euskaraldiaren edizio berri hau ateioka dukun honetan, pozik aurkezten ditugu bi ekimen hauek, Zurine eta Ainhoaren bitartez, orain entzungo dituzuenak. Zurine, zurea da hitza. Eskerrik asko, Ane. Jakinarazi, txiotesia lehiaketaren 6. edizioa, datorren astean egingo dugula, azaroaren 22an, Twitterren egiten da lehiaketa bada, eta Euskal Ikertzaile gaztei proposatzen diegun erronka da beraien tesia urtetako lan hori 6 txiotan laburtzea eta euskaraz. Aurtengo edizioan 2019 eta 2022 urte artean tesia aurkeztu dutenek parte hartu ahal izango dute eta baita ere tesia momentu honetan egiten dabiltzanek. Eta lehiaketan parte hartzeko izenik eman beharrez den arren, badaude bertan parte hartzeko jarraitu behar diren arau batzuk. Txiotesia traola jarri behar da txioen ostean, txioa zenbatu behar dira, lehenengokoan izenburua jarri behar da, eta euskaraz parte hartu behar da. Eta argibide guzti horiek unibertsitatea.net atariko txiotesia atalean dituzue kuskusiatzeko. Azaroaren 22an egingo dugu lehiaketa eta bertan parte hartzen duten txiolari guztien artean bi sari banatuko ditugu. Txiolari ulergarriena eta txiolari originalena. Eta horiek izendatzeko ardura izango dute erakunde eta unibertsitate desberdinetako epaimaikide batek osatutako 5 kideko epaimaiak. Izendatuko ditu irabazle bi horiek. Irabazleen barri, abenduaren batean emango dugu, antolatuko dugun sari banaketa ekitaldean. Onlineko lehiaketa da, baina gero presentzialki aurrez aurre egoteko aukera izango dugu abenduaren batean, eta lehiaketako irabazleak nortzu diren jakiteaz gain, izlari gonbidatu bat ere izango dugu, Ikergaztea bera, txiotesian parte hartutakoa,
Aitor Zebidanez, eta berak bere ikerketa ibilbidean izan duen esperientzia edo ekarriko digu ona. Eibarren izango da, Markeskoa Jauretxean. Eta ekimenarekin lortu nahi dugun azken baten da Euskal Ikertzaile Gazte izena bizena jartzea eta egiten duten lan hori nolabait ikustaraztea eta gizarteratzea. Orain arteko edizioetan 250 ikertzailetik gora ezagutzeko aukera izan dugu, Euskal Herriko Unibertsitate guztietakoak, munduko txoko desberdinetatik parte hartu duten beste asko, jakintza esparru askotakoak, eta gure asmoa da aurten ere aurpegi berriak ezagutzea. Eta horretarako unibertsitate desberdinekin kontaktuan egon gara, baita ikertalde desberdinekin, eta eskertzekoa da gure mezua beraien etxeetan zabaltzea ikertzaileek parte hartu dezaten, eta eskertu baita ere aurten kolaboratzaile izango dugun EHUko Kultura Zientifikoko katedrari. Eta nire aldetik horixe apuntatu agendan azaroaren 22, eta animatu eta parte hartu. Eta orain Ainhoa, zeuri, pasatzen dizutitza. Eskerrik asko, Zurine. Hanek esan bezala, hurrengo Ikergazte 2023an izango da. 5. edizioa izango da, edizio borobila izatea nahi dugu eta ilusioz ere ekin diogu hau antolatzeari. Ja Durangon antolatu genuen, Iruñan bebai, Baionan eta azkenengoa Gasteizen, pandemia garaian, horrek ekarri zituen zailtasunekin, baina egia esan oso ondo atera zenez ere, oraingo honetan ere ilusio handia jarri dugu. Hurrengo edizioa Donostian izango da, Kursalen izango dela ere esan dezakegu, eta datak ere ja jarri ditugu, maiatzaren 17, 18 eta 19an izango da. Kongresurako dauzkagun helburuak dira lehen edizioan jarri genituen berdinak, oraindik ere helburu horiek bete gabe daudelako edo ondino gure erronka badirelako. Alde batetik ikertzaile euskaldunen ikusgarritasuna handitzea, ez bakarrik nortzu diren, baina baita ere zelan egiten duten, hau konpartitu egiten dugu txiotesiarekin, ikertzaileak biltzea eta euren arteko harremanak sendotzea, eta azkenik euskarazko zientzia produkzioa areagotzea. Ohiko kongresu zientifiko baten egitura du, hau da, hitzaldi plenarioa dauzka, komunikazioen aurkezpenak, mahai inguruak, saio osagarriak ere antolatzen ditugu, baina kongresuko muina eta benetan garrantzitsua dena dia ikertzaileen komunikazioak. Beraz, nortzuk aurkeztu dezakete komunikazioa Ikergazten. Ikerketaren ibilbide profesionalean hasi berriak daudenei bideratuta dago. Hau da, ikertzaile berriak, ikerketa taldetan sartu berria direnak, tesia egiten ari direnak, edo tesia bukatu berri dutenak. Eta bukatu berri horrekin esan nahi duguna da, azkenengo 4-5 urtetan aurkeztu dutenak. Gogoan izan behar da gainera, Ikergazte ez dela kongreso espezializatu bat, 5 jakintza arlotako ikertzaileak biltzen dituela, eta beraz eskatzen diren komunikazio horiek ere, maila divulgatiboago bat edo apalago bat ere izan behar dutela denon ulergarritasuna eta bideratu alizateko. Komunikazioen deialdia hanek esan bezala gaur irekitzen da eta otsailaren 17 bitartean egongo da zabalik, eta artikulak idazteko ereduak webgunean argitaratu ditugu jada. Baita ere, ze baldintzak bete behar dituzten komunikazio horiek. Ezaugarri nagusi gisa eta hau askotan ere galdetzen delako, euskaraz izan beharko dira komunikazio horiek, 6 sortzi horri bitartekoak, eta jakintza arlo bati loturik. Egia da, gero eta lanak disiplinartekoagoak direla, baina kokatu egiten ditugu 5 jakintza arlo horietako batean. Kalitatea bermatua gelditzen da errebisoreen bitartez, eta kalitaterik onenak daukatenak ere saria izango dute, aurreko edizioetan bezala, eta gainera denak jasoko ditugu 5 argitalpenetan, ISBN edun 5 argitalpenetan. Beraz, euskarazko produkzioa areagotzeko aukera ezin hobea, eta baita ere trebatzeko eta ikasteko aukera. Komunikazio aurkezteko ezinbestean Ikergazte hori matrikulaturik egon beharko da, eta matrikulazioa irekiko da behin
onartzen direnean ze komunikazio aurkeztuko diren. Eta hori izango da 2023ko martxoaren 27 inguruan eta maiatzaren 7 arte egongo da zabalik. Zer sartzen da matrikula prezioaren barne? Bueno, 3 egun horietan parte hartzea aurkeztuko diren edo antolatuko diren edozein saiotan, izan kursalen zein saio osagarrietan, kafe eta bazkariak, bukaerako afaria, non biltzen garen ja danok bebai, baina baita ere lo egiteko aukera. Hau, azkenengo edizioan ezin izan gendun egin, esan bezala pandemia bete-betean antolatu genuen, baina berreskuratu nahi izan dugu uste dugulako garrantzitsua dela, ez bakarrik alde formala zaintzea, informala ere, bertan ere suertatzen direlako hainbat eztabaida, hizketaldi eta idei berri, ez? Eta horren abiapuntu ere izan nahi du Ikergaztek. Apirilean beste agerraldi bat egingo dugu, orduan ja aurkeztuko dugu egitaraua eta baita ere zenbat komunikazio aurkeztu diren eta zeratako kongresua izango dugun hobeto azaldu ahal izango dugu. Beraz, tesia amaitu berri zaudete edo tesia egiten ari bazarete edo ikerketan murgilduta bazaudete, hau da zuen aukera eta aurkeztu zuen komunikazioa Ikergazterako. Eskerrik asko. Oso ondo, Ainhoa, eskerrik asko eta zurine. Eta printzipioz, ez dakit, streaming bidez emititzen gabiltzanez, eta kanala hori denez, ez dakit ikusten zaudeten horiek galderarik dituzuen, ero chat bidez gogoratzen dizuet gurekiko, ekimenen inguruko zalantzak, ero argibideak beharko bazenituzte, chat bidez galdetzea baduzutela. Ez dakit, artetxo bat? Ez, printzipioz ez. Bueno, esan dakoa gogoratu, azaroaren 22an datorren astean, aste artean dugula txiotesiaren urrengo edizioa, eta, bueno, Ainhoak oso ondo azaldu bezala horra azpimarra jarri du data eta zehatzetan, naiz eta geroago kongresuaren inguruko zehaztapen gehiago emon, gaur azpimarratzen duguna da hori, ezta? Artikulu deialdia irekita dagoela. Beraz, behin hau esan da, weuren izenean 1000 esker eta apuntatu.